Egunon eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan, Gorane Aiesta elkarrizketatuko dugu eta bera Garabide elkartekoa da. Bihar kongresuari buruz hitz egingo digu. Baina lehenbizi, ikus ditzagun efemerideak. Gaurko egun batean, baina 1776an, tearen matxinada gertatu zen Estatu Batuetako Fishkill herrian. Emakume talde batek te saltzaile espekulatzaile baten denda hartu eta tea ezarritako prezioa baino garestiago saltzen zuela ikusita, emakumeak Estatu Batuetako Kongresu Kontinentalak ezarritako prezioen saltzen aritu ziren. Salmentekin, ateratako dirua dendariari eman beharrean, New Yorkeko konderriko batzorde iraultzaileei eman zieten. Estatu Batu osoan zehar halako hainbat gertaera izan ziren 1776 eta 1779 urteen artean. Urte batzuk geroago, 1926an, Fidel Castro Kubako iraultzaren buruzagia jaio zen. Estatu Batuen zerbitzura zegoen Fulgencio Bastiren diktadura eraisteko gerrilla antolatu zuen. Behin boterean, Kubaren interesak lehentsi zituen. Estatu Batuenak alboratuz. Hori dela eta, hilketa saiakera ugari jasan zituen. 90 urterekin zendu zen. 1936ko abuztuaren 13an, Tutera bombardeatu zuten 3 hegazkin errepublikarrek. 6 inguru, Tupolev SB-2 hegazkin Errusiar herriarekin gainetik pasa 2000 metroko altueran eta 25 kiloko 9 lehergailu askatu zituen. Zentral elektrikoa, telefonoena, Guardia Zibilaren kuartela eta Ebroko zubia gisako helburuak zituzten arren, ez zuten bat bera ere jo, eta gutxienez 13 hildako eta 23 zauritu utzi zituzten. Euskal Herrian orotara 2042 bonbardaketa izan ziren. 192 frankistak eginak eta 108 errepublikarrek. Azkenik, 1977an, National Fronteko 501 neonazi saiatu ziren Londreseko Leswingham langile auzoan martxa bat egiten. 5.000 poliziak babestuta. Beraiei aurre egiteko prest zeuden milaka pertsonak bidea moztu zieten ordea. Faxistak mugimendu indartsu bat sortzen ahalegintzen ari ziren. Leswinghamgo batailak gisa oroitzen da gertaera. Istilu handiak izan ziren. 214 atxilotu eta 100 zauriturik goarekin. Baina azkenean faxistak ez ziren pasa eta muturreko handia jaso zuten.
egunon eta ongi etorria gure saiora. Lehenengo eta behin, Garabide ezagutzen ez duten ikusleentzat nortzuk zarete eta zein da zuen lan nagusia? Kaixo denoi, Garabide elkartea 2005 urtean sortzen den gobernuz kanpoko erakunde bada, eta sortu zen helburu edo egiteko nagusi batekin zala euskararen biziberritze esperientzia, esango genukena, aurreko hamarkadetan garatu den biziberritze esperientzia, partekatzia munduan euren hizkuntzak biziberritzeko lanetan dauden komunitate horiekin. Hor ikusten zen, euskal hiztun komunitateak bazaukala ezagutza eta esperientzia sorta bat, interesgarria eta baliagarria izan zitekela munduan antzeko prozesuak aurrera eramaten edo abiatzen zeuden komunitatiekin, eta orduan, helburu esango genuke helburu edo lan nagusi horren bueltan garatu zen Garabide. Zuen lana, euskararen esperientzia munduko bertze hizkuntza komunitateekin partekatzea da. Zer dauka euskararen biziberritze prozesuak bertze herrientzat baliagarria izan daitekena? Euskararen biziberritze esperientzia esango genuke dala agian munduan dauden biziberritze esperientzietan erreferentea izan daiteken horietako bat, izan ere, esango genuke biziberritze esperientzia hau edo euskararen berreskuratze prozesua hamarkada gutxitan edo eman zen aurrera, eta gainera abiatu zen bereziki herritik edo gizarte zibiletik. Orduan hori, eta gero, garatu zen bebai alor ezberdinetan. Izan hezkuntza formalaren arloan edo hedabideen arloan, administrazio publikotik bebai, eta bar, orduan, honek ematen dabana da ispilu moduko bat edo esperientzia sorta bat eukitzia bestelako herri batzuentzako ispilu edo adibide moduan baliatu daitzekeena, gero bakoitza bere kontestuko eta bere testuinguruko ezaugarri soziopolitiko eta kulturalak eta kontuan hartuta, noski beren prozesuak egokitzeko. Gaur egun, ze herrialde edo hizkuntza komunitatearekin egiten duzue lan? Guk bereziki eitzen dugu lan Hego eta Erta Amerikan kokatuta dauden komunitateekin, agian hori izan da hastapenetatik bereziki lan egin den herrixak edo horiek izan dira, adibidez Yucatanen, Mexikoko Yucatango penintsulan kokatuta dagoen Yucatango maila biziberritzen dagoen komunitatea, Mexikoko Oaxaca ingurunian bebai kokatuta dauzen mijeekin bebai ari gara lanian, Kolonbiako NASA komunitatearekin bebai, Ekuadorreko kitxuekin, Boliviako ketxuekin, guaraniekin ere ari gara lanian, Argentinan kokatutako guaraniekin ere bai, Maputxeekin, eta gero, esango genuke azken urtietan ere harremanak garatu diala Hego eta Erta Amerikatik haratago, adibidez Ipar Afrikan kokatuta dagoen Amazigh komunitatearekin, eta baitxabe Kurdistango komunitatearekin ere bai. Eta Afrikan bebai, Ekuatore Gineako bubiekin ere ari gara lanian, azken urte hauetan. Testuinguru horretan sortu da Bihar.
Zer da bihar eta zergatik erabaki duzue orain bultzatzea? Bueno, bihar esango genuke dela hizkuntzak bizi berritzeko kontakizunak edo narratibak erdigunean jartzen dituan egitasmo bat. Egitasmo hau, egitasmo hau aurrera eramateko beste 3 erakunderekin elkartu da Garabide, soziolinguistika klusterrarekin, Ipar Euskal Herriko plazara kolektiboarekin eta Taupa mugimenduarekin ari gera lanian egitasmo hau aurrera eramateko. Eta, esango genuke ikusi dugula edo nik uste dut, komunitateekin eta urteetan ziar eta aurrera eramandako prozesuetan eta ikusi dugula, hizkuntzen bizi berritzea aurrera eramateko motoreetako bat edo badala kontakizuna, narratiba. Hau da, zer esaten diogun komunitateok, zer esaten diogun gure buruei, edo komunitateetan ze mezu edo ze narratibak hartzen duten indarra, nolabait osteko bizi berritze prozesu guzti horiek motibatzen dituztenak, Eta hor, ikusten ari gerana da, eraldaketa edo gizarte eraldaketa batengabeko honetan gaur egun agian munduko txoko askotan inflexio puntu moduko batera iritsi gerala, eta agian orain arte erabiltzen genituen narratibetako batzuk agortzen ari diala. Orduan, behar horretatik edo identifikaturiko behar horretatik jaiozan bihar egitasmoa, eta, 3 hanka dauzkan egitasmo bat da. Lehenengo hanka litzateke, 2025an aurrera eraman genduan nazioarteko diagnostiko bat, nun munduko 70 komunitate ezberdinetako pertsonekin ikerketa kualitatibo bat eraman zan aurrera, identifikatzeko nolabait zeintzuk zian hizkuntza bizi berritzeko narratiba horietan agertzen zian elementuak, Eta gero, egin duguna izan da, aurtengo uda berrixan, horre diagnostikotik eratorritxako ideia horiek Euskal Herrira ekarri, eta Euskal Herriko hainbat agente edo banakorekin partekatu, eta eraberian, jaso, Euskal Herritik, ez bakarrik euskalgintzan edo euskara bizi berritzen ari dian agenten partetik, baizik eta oroar gizarte mugimendu ezberdinetan aktibo dauzen pertsona horiengandik, euskararen bizi berritzera edo hizkuntza gutxituen bizi berritzearen kontakizunetara ekar daitezkeen ekarpenak. Eta, bi ardatz hauetatik edo bi ekintza hauetatik joango gera ontsi udazkenean nazioarteko kongresura. Eta, kongresu honetan bilatzen duguna da aurreko bi prozesuetako elementuak eramatia eta nazioarteko komunitate ezberdinen bilgune dan egitasmo bat bilakatzea. Erraten duzue, hizkuntza bizi berritzearen inguruko kontakizunak indarra galtzen ari direla. Zer gertatzen ari da? Ikusten ari gerana da, edo nik uste dut, gizarteko edo eremu askotan, ematen ari diala aldaketak eta, bizitzen ari geran globalizazio prozesu basati honek ere badauka bere eragina, kulturen eta hizkuntzen munduan. Eta, ikusten ari gerana da, hizkuntzen galera, edo hizkuntzen desagertzea beti egondan prozesu bat bada ere, azken hamarkadetan oso modu, esango nuke oso modu azeleratuan gertatzen ari dan prozesu bat dala. Eta, horre gizartiak bebai eraldatzen doia zen einean, beharra sortzen da bebai, gure kontakizunak, gure narratibak
nik esango nuke, ba, bueno, hizkuntza biziberritzeko prozesuei lotutako narratibak bai, baina baitzabe beste edozein prozesu, ez? Aurrera eramateko ba, bueno, motivazioak eta ez, berrikustia behar dela eta egokitzapen bat eitxia be bai, ba, gaur gaurkoz bizi dugun errealitate horri. Orduan, bueno, ba, gaur egun uste dugu bestelako beharrezkoa dela, ez? Birpentsatzea beharrezkoa dela komunitateetatik haratago, ba, bueno, maila global batian komunitateen arteko sareak eraikitzea eta nolabait mundu global horretan kokatzea. Biziberritzen ari geran hizkuntza komunitateak be bai, ez? Modu bateratu batian, modu sendo batian, eta bueno, etorkizun proiekzio positibo batekin, ez? Ze ikusten duguna da, ba, bueno, beste gauza askoren artean, ba, agian orain arte baliatu edo orain arte ez, indar hartu duten diskurtzo asko ba, biktimizazio posizio batetik itxen diala, eta bueno, hori oso zilegi da, baina bueno, agian momentua dala ere bai, ez? Nolabait hizkuntza biziberritzen ari geran pertsonak edo komunitatetako kideak ba, euren prozesuetako agente aktibo bilakatzeko, ez? Eta, bueno, pixkat ideia horiek motibatuta, ez, gatoz gube bai egitasmo hau sortzera, edo honek eraman gaitxu guri be bai egitasmo hau sortzera, eta, bueno, helburua nolabait litzateke, ba, bueno, gure kontakizun horietan edo horien gaineko birpentsatze moduko bat eitxia, eta bueno, aldala gaurko errealitatera egokitzen den eta etorkizun proiekzio bat daukaten narratiben inguruan berbetan hastia. Zergatik da garrantzitsua gaur egun hizkuntzen biziberritzea bertzegai batzuekin lotzea, hala nola giza eskubideekin, feminismoarekin edo klima larrialdiarekin? Ba, bueno, guretzako edo guke eta hasieratik nik uste dut garabide sortzen den momentutik aldarrikatzen den gai bat dela, ba, bueno, hizkuntzak, kulturak, ez diala aparte dikoazen gai bat, baizik eta, bueno, pertsonoi maila individual batian, baina baitxabe, ba, bueno, kolektibuei, komunitatiei zeharkatzen gaitxoen aspektuak dira, ez? Gu norgaren horri erantzuten dio hain zuzen ere ba, gure kulturak eta gure hizkuntzak. Orduan, ba, bueno, ulertzen duguna da, ikusten duguna da, ezin dela tratatu, ez? Hizkuntzen biziberritzea aparte ematen den prozesu bat bezala, baizik eta ba, bueno, ari geranian hitz egiten hizkuntzak biziberritzu behar ditugula, ba, zeharkatzen gaituzten bestelako errealitateekiko edo bestelako zapalkuntza egoerekiko loturak eitxia ba, funtsezkoa dela, ez? Eta apur bat be bai, bueno, ikusten duguna da, edo ikusten dana da askotan, ba, bueno, geratzen dela hizkuntza eta kultura ba, oso plano, ez dakit, ez, oso plano identitario batian, oso plano, ba, bueno, bakarrik horretara, ez, mugatuko balitz moduan, edo are gehiago, ba, bueno, geroz eta, ez dakit, goera edo diskurtso gehiago daude, ba, murrizten dutenak kultura eta hizkuntza, ba, bueno, erramintza komunikatibo soia izatera, ez? Orduan, apur bat, ba, bueno, ideia horiek gainditzeko helburuakin aldarrikatu edo daukagun aldarrikapenetako bat da adibidez, ba, bueno, hizkuntzak biziberritzeko prozesuak ba, eskubide kontu bat ere badiala, ez? Giza eskubideen markoan barruan kokatu beharreko ba, eskubide bat gehixo izan daitezkela, ba, bueno, beste giza eskubide batzuekin batera, ezta? Ikusten duguna be bai da, ba, bueno, azkenian klima, adibidez, ba, bueno, klima larrialdixak daukan eragina, ba, eragin zuzen bat ere izan dezakela
hizkuntzen egoeran, ezta? Ze, bueno, adibidez, munduan zehar hainbat komunitateetan bizitzen ari dian, euren lurren galerak, euren lur tradizional horietatik joan behar izateak, erabat eragiten daude bai, edo erabateko inpaktua daukabe bai kultura eta hizkuntzen mantentzian, ez? Orduan, guretzako funtsezkoa da fenomeno ezberdinen arteko artikulazio horiek eitxia, eta ikustia be bai, pertsonak ez gerala bakarrik edo komunitateetan dauzen borrokak edo dauzen egoerak ez diala bat eta bakarra, baizik eta danak daukatela elkarrekiko lotura bat, elkarrekiko artikulazio bat, eta perspektiba horretatik heltzen badiegu egoera edo ez dakit ez, oztopo edo borroka horiei, askoz ere erantzun egokixau emateko aukerak izango ditugula. Zer aldaketa eragin nahi duzue bihar ekimenarekin? Guk bihar ekimenarekin bilatzen duguna nolabait da kontakizunaren gaixa erdigunean jartzea, ezta? Eta bilatzen duguna bai da munduko komunitate linguistiko ezberdinak, zeintzuek gure bizi berritze prozesu propioak eramaten ari geran, horiek elkarrizketan jartzea, ez? Gure helburua ez da inondik inora kontakizun bat eta bakarra eskaintzia zeinak, ez dakit, ez? Gure hizkuntza gutxituen egoera hobetuko daban. Ez, hori ez da gure helburua eta ez dugu horretan sinesten gainera, ez? Pentsatzen duguna da, bihar kongresuak eskaini aldigula bilgune bat, komunitate ezberdinak elkartzeko, bilgune horrek ahalbidetuko digula sariak sortzea, eta saretze horri esker posible izango zaigula adibidez gure hizkuntzen egoera eta gure hizkuntzen inguruan, ez? Dauzkagun aldarrikapenak eta dauzkagun borroka horiek agenda global batera eramatia, ezta? Agenda global baten kokatzea. Era berean bai, biharren bitxartez nahi duguna da ego globaletik, datozen jakintzak eta ezagutzako bai erdigunera ekartzia, balioan jartzia ezagutza eta esperientzia guzti horiek, eta gainditzu nahiko genuke ere bai, bakarrik ez dakit, akademiari edo akademikoarien garrantzia, ez? Izan ere, bihar kongresu honetara, bihar kongresu honetan bilduko gera, bai akademiatik eratorritxako pertsonak, baina bereziki komunitatietan buru-belarri lanian dauden eta, azkenean komunitateetako kide dian aktivistak, ez? Eta baitxabe, nahi dugu bildu edo nahi dugu izatea edo nahi duguna da kontakizun eta narratiben gai hau marko teoriko batetik haratago, marko bibentzialago batetik landu, eta horretarako bilduko gera bertan komunitateetako aktivistak, artistak, kultureragileak, akademikuak eta abar luze bat. Bihar proiektuaren unerik garrantzitsuena nazioarteko kongresua izango da, nolakoa izango da kongresu hori? Kongresu hau irailaren 23an hasiko da. Irailaren 23an hasiko gera arratsaldez Bilbon, Euskalduna jauregian, eta gero 24 eta 25an Fikoan jarraitzuko dugu esango genuke kongresuaren muina izango da horrekin. Kongresuaren muin horretan edukiko ditugu bereziki hitzaldixak, mahai inguruak, eztabaida parte hartzaileak,
Eta gero, bueno, 24an eta 25an iluntzietan Hendaiara mugituko gera, Borderline fabrikara, eta bertan, bueno, kontzertuak, kulturre edo emankizune artistiko kulturalak ere izango ditugu. Bueno, apur bat lehen esan duten horren ikuspegi txikan, ez dugulako nahi izaera erabatek akademikoa edo akademikoari lekua ematen dion kongresu bat izatea, baizik eta, komunitateetako pertsonak, artistak, aktivistak biltzea ere nahiko genuke, eta, etortzen den publikoa ere, publiko zabal bat izatea nahiko genuke. Ez genuke nahiko bakarrik Euskal Herriko edo nazioartetik datozen akademikoetara bakarrik zabaldu, ez? Gure mezua edo kongresu eta egitasmonen bitartez zabaldu edo landu nahi dugun edukisa. Eta gero, kongresuaren azken eguna irailaren 26 izango da, eta egun honetan Irun eta Hendaia artean mugituko gera, eta izango da, gure aldarrikapena edo gure adierazpena sozializatu eta botako dugun eguna, ez? Apur bat, ulertzen dugulako edo sinesten dugulako gure egitasmo honetatik aldarrikapen bat edo mundura zabalduko den mezu bat transmititzea funtsezkoa eta garrantzitsua dela. Orduan, kongresu hau izango da anitza. Izango da, anitza etorriko den, esango genuke islari moduan edo parte hartzaile moduan etorriko dian pertsonen profilak anitzak eta ezberdinak izango dialako, bakoitza bere komunitatetik etortzeaz gain, sektore edo eragin eremu ezberdinetatik eratorriko dalako, eta gero bai esango genuke, esan genezake kongresuak eskaintzen duanari dagokionez bai oso aniztasun handia egongo dela. Bai, mahai-inguruak, agian, mahai-inguruak zerak hitzaldixak eta barre eukitzeaz gain, espazio artistiko kultural nahiko txu izango dugulako. Eta honekin bai nahiko genuke gurera egun horietan gerturatzen den publikoa desberdina izatea, anitza izatea. Zergatik erabaki duzuen nazioarteko kongresu hau Euskal Herrian egitea? Guretzako garrantzitsua da, eztan? Euskal Herrixe izatea honi etxia emango dion espazioa, azteko gu bertakoa geralako, Euskal Herriko lau eragilek osatutako talde eragilea bertako lau erakundek osatzen dugulako, eta gero, guretzako ere garrantzitsua dalako Euskal Herritik mundurako proiekzio hau eitxia eta Euskal Herritik mundura gure ekarpena eitxia gai honi dagokionean, ez? Hizkuntza biziberritzeko kontakizunen gaiari dagokionean, ez? Azkenian guk hemen badaukagu hizkuntza gutxitu bat, euskera, duela hainbat urtetatik biziberritze prozesu batian murgilduta dauana. Esan genezake biziberritze prozesu hau ona edo positiboa izan baldin bada ere, argi ilun askoko prozesua ere izan dela. Eta, gaur egun ere, uste dugu, Euskal Hiztun komunitatean ere, badagoala gauzak, birpentsatzeko edo birplanteatzeko interesa, nahia, indarra, eta, badaudela bertan ere bai, pila bat eragile gai hau lantzen ari dianak, eta, uste dugu oso kontestu positiboa edo oso kontestu egokisa dela gai hau lantzeko,
eta, bueno, gainera Euskal Herri txike mundurako ekarpen hau egin ahal izatea asko motibatzen gaitun zerbait da. Eta gero, bueno, bai Irun eta Hendaia artean kokatu gera nagusiki kongresu honetan, apur bat bai gure herri barruan eta gure komunitate linguistikoan barruan dauzkagun muga horiei desafiotxo bat eitzeko asmoakin eta apur bat muga horiek apurtzeko nahi horrekin. Hego globaleko hizkuntza komunitateek presentzia berezia izango dutela aipatu duzue, zergatik da hain garrantzitsua haien ahotsa entzutea? Guk guretzako, esan genezake garabidetik naturala da, ez? Naturala da lankidetzan arluan lan egiten daban gobernuz kanpoko erakunde bat dalako, eta guk gure egitekuetan, beti esaten dugu, ez? Euskararen bizi berritze prozesua partekatu dugula munduan dauden bestelako hizkuntza komunitate gutxituekin. Baina, agian ez dugu hainbeste aipatzen, baina bai nik uste dut aipatu beharreko zerbait da, ez dala bide bakarreko prozesu bat. Beraiek ere, guk zeharkatzen dugun komunitate bakoitzak, pertsona bakoitzak bere ekarpena itzen digu, ez? Bere esperientzia, bere ikaskuntzak partekatzen ditunean, hori guretzako ere oso baliagarria da. Orduan guk eitzen ditugunean, lankidetza proiektuak eta aurrera eramaten ditugunean, gu Euskararen bizi berritze prozesua partekatzen dugu beraiekin, baina beraiek beraien prozesu propioak, ez? Partekatzen dituzte gurekin. Orduan guretzako garrantzitsua da, ez? Garrantzitsua da proposatzea proiektu bat edo egitasmo bat Euskal Herrian aurrera eramango dana, eta hain zuzen ere lekua emango diena ahots horiei, ez? Uste dugulako bai, joera bat, ez? Egon daitzekeela bereziki iparrekoak dian ahotsei ipar globala, ez? Pixkat termino hauetan berpain da, ipar globaletik eratortzen dian esperientzia horiei ematen bereziki lekua, eta uste dugu, kasu honetan egotik datozen komunitateek eman aldiguten edo egin aldiguten ekarpena oso aberatsa dela, oso interesgarria dela, eta Euskal Herrian bai ideia horiek, esperientzia horiek edo esperientzia horiei leku emateak guri bai ekarpen esanguratsu bat egin dezakukela. Kongresuan helburua ez da hausnarketa hutsa, ze emaitza zehatz espero dituzue? Manifestu bat ere prestatuko duzue? Bai, guke bilatzen duguna da, ekarpen bat eitxia nik uste dut bertaratuko dan edo gure kongresua jarraitzuko daban pertsona bakoitzari eta komunitate ezberdinetako kide bakoitzari. Nik uste dut oso zaila dela esatea emaitza bat eta bakarra, ez? Bilatzen dugula, izan ere, aurretik hasieran esan duten bezala, ezin dugu kontakizun unibertsal eta zitzegin horren anitza dan mundu honetan, ez? Azkenean, komunitate bakoitzak bere errealitate propioa dauzka, orduan gehixo sinesten dugu, guazela espazio bat eraikitzera, non ezagutza, esperientzia ezberdinak elkar banatuko dian, nork bere komunitaterako, interesgarri izan daitzeken hori hartu dezan eta hori baliatu dezan. Baina, egitasmo honek usten diguna da nazioarte mailan aurrera eramandako diagnostiko bat, uste duguna oso interesgarria izango dela gai hau lantzen ari dian mundu mailako pertsona, jente, komunitate ezberdinentzako, eta sozializazio prozesuan ziarbe bai Euskal Herri mailan aurrera emandako prozesu horietan bai
ondorio eta irakaspen oso interesgarriak atera dira eta horiek be bai hor egongo dira, ezta? Egitasmo honen emaitza moduan. Eta, bueno, gero kongresuak, bai, kongresuak emango diguna da, ideia eta ezagutza eta bueno, ikuspegi ugari eta gainera euren artean oso anitzak, ez? Orduan, eduki guzti hau da guretzako aberatsa eta hortan, gainera eduki aniztasun horretan sinesten dugu eta hori uste dugu hori dela baliagarria. Eta gero, bai, esan duzun moduan, gure helburuetako bat adierazpen bat sortzea da. Adierazpen bat sortzea da, azken egunean, irailaren 26an partekatuko duguna, eta, nahiko genuke adierazpen honek nazioarteko oihartzuna izatea, ez? Euskal Herritik, baina, Euskal Herrian batu geran komunitate anitz horietatik, mundura mezu bat, ez? Zabaltzeko, hizkuntza gutxitua daukagun komunitateak hor gaudela, gure hizkuntzak biziberritzen ari garela eta gure hizkuntzak biziberritsu nahi ditugula eta etorkizun positibo bat, ez? Eraiki nahi dugula gure kultura eta hizkuntzentzat. Eta bukatzeko, zergatik gomendatuko zenieke ikusleei bihar kongresuan parte hartzera? Nik gomendatuko nieke nik publiko zabala, ez? Publiko zabalari botatzen diote mezu hau. Azkenean hizkuntzen gaixa edo zeran gaixa, danoi edo askori zeharkatzen gaitxun gai bat izan daiteke, baina, azkenean landuko dan hori ez da bakarrik izango hizkuntzari lotutako, ez da bakarrik hizkuntza egongo, ez? Hor nahi gainean baizik eta, hizkuntzari lotuta eman daitezken edo existitzen dian bestelako errealitate, bestelako egoerak, ez? Orduan, nik uste dut oso aberasgarria izango dan kongresu bat izango dela. Kongresu honek gainera, formatu ezberdin edo zera ezberdinak edukiko dauz nolabait gai honekin kontaktuan egoteko, adibidez izaera esango nuke akademikoago edukiko daue fikoan, baina era berian be, Hendaian Borderline fabrikan elkartzen geranean, hor bestelako hizkuntza komunitateetatik eratorritako artistetaz disfrutatzeko aukeria edukiko dugu. Orduan, nik uste dut oso kongresu politxe izango dela, hunkigarria izango dela, gaixari buruz gehiago jakin nahi dabanak aukera edukiko dau munduko bestelako komunitateetatik eratorritako 30 pertsona ingururen hitzak entzuteko, errealitateak entzuteko, ezagutzeko, eta hori 3 egunez eta espazio bakarrian, ezta? Orduan, uste dugu ezberdina den kongresu bat izango dela, eta, zer pentsatua emango digula be bai, ostian gero bakoitza gure eragin eremuetara bueltatzen geranean, hortik eratorritako ideiak eta ezagutzak aplikatzeko, ezta? Eta gero be bai, ondo pasatzeko eta disfrutatzeko espazio bat ere izango dela irudikatzen dugu edo uste dugu, orduan, horretarako ere tartea egongo da eta horbe, gonbidatzen dugu, luzatzen dugu hemen gonbita, agian egunean ziartuko bara hurbildu ezin daiteken hori, behintzat iluntzeetan edo zapatuan, Hendaiara hurbildu dadin, beste modu batera, ez? Jorratzeko gaixa eta disfrutatzeko ekitaldi edo ekimen honetaz. Gonbidapen honekin utziko dugu, gaurko elkarrizketa. Mila esker gurekin egoteagatik eta ea kongresu oparo eta aberasgarria izaten duzuen.
Mila esker zuei espazio honen gaitxik. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Gaur, ez dugu ia aldaketarik antzemango. Barnealdean bero handia egingo du berriro, eta maksimoak 35 gradukoak izango dira. Hegoaldeko zenbait tokitan, bereziki Nafarroan, 40 gradu ingurura ere iritsiko da. Kostaldean ordea, ez dute 30 graduren langa gaindituko. Zerua nahiko garbi egongo da. Beho-hodei batzuekin Kantauri isuraldean eta bero-hodei batzuekin barnealdeko mendi inguruetan, ez da baztertzen zaparrada bakanen bat egitea. Hegoaldean, hego-ekialdeko haizea ibiliko da, baina arratsaldean iparraldera aldatu eta beroa erinduz joango da. Bihar ostiralean, eguraldia aldatzen hasiko da. Alde batetik, behe-hodeiak agertuko dira ipar isuraldean. Eta bestetik, arratsaldetik aurrera bero-hodeiak geratuko dira, eta baliteke ekaitza lehertzea han hemenka, batez ere barnealdean. Kantauri isuraldean mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean ipar-mendebaldit finkatuz. Hegoaldean aldiz, goizean hego-ekialdera ibiliko da, eta arratsaldetik aurrera ipar-mendebaldera aldatuko da. Temperaturak beheranzko joera hartuko du. Hauxe izan da gaurko saioak eman duena. Espero dugu zuen gustukoa izana eta hurrengora arte. Ongi izan! Gobierno de Navarra. Nafarroako